Javier Larrauri artista madrildarrak egindako margoak dira, egun hauetan ikusgai Basauriko Marienea emakumeen etxean. Margoek, argazkiek eta orduterdiko dokumental batek osatzen dute emakume errepublikarrak izeneko erakusketa. Altzamendu frankistari aurre egin eta errepublika defendatu zuten 18 emakumeren testigantzak ezagutarazten ditu erakusketa honek. Hemos pasado mucho, yo desde luego he pasado mucho. Yo creí que me moría de pena de ver lo que nos había ocurrido. Gehienetan historia gizonezkoek idazten dute eta emakumea albo batera gelditzen da, ahaztuta, ahotsik gabe. Gerra zibilean ere halaxe izan zen. Emakume hauek asko galdu zuten, baina beraien hitzetan ez dago gorrotorik. Hay gente que no te escucha. Mucha gente no te escucha, no quiere saber nada de eso. Nik uste dute euren barruan ez daukela gorrotorik. Behar bada bai geratzen zaie olako zerbait, ezaiela edo galdetu, edo ezaie eurekin kontuan hartu euren bizipenak. Gizonezkoak agertu dira normalen honek bizipenetan. Madrilen, Mexikon eta Kadizen egon ondoren, emakume errepublikarrak erakusketa Basaurin izango da apirilaren 3 arte.